ustez, Star Luze da programa bat egin dutela, ba, umeak jakiteko euskara gehiago eta kulturari buruz, ba, euskal kulturari buruz ba, gehiago jakiteko. Eta nire ustez ba, balio du, zer nik ere gauza asko ikasi ditut. Galdakaoko euskara ikastea, jolas interaktiboetan, hitzak, esaera sarrak eta lekuak, eraikinak. Guk eskolan edo ikasi ditugun ba, hitz batzuen sinonimoak da usadioak da holan ikasteko modu divertigarri batean. Klasean esan duzku, klase orduetan, jolas interaktibetan holgetea utzara. Niri gehien gustatzen zaidana da zer da ba. Ba, sinonimoak eta hori ba, gustatzen zaizkidalako egitea. Niri gustatu zait, ikasi ditu dalako bain bat hitz eta gainera nire amama dibidez euskaldun zarra da eta galdetzen nion aber ezagutzen bat zuen etxau eta esaten zidan baietz eta niretzat hori zen ba, emoten zidan postasuna hori jakiteak. Ba, nirea, ni bizi naiz baserrian. Argazki bat irtetzen dalako eta aukeratzen duzunean puntu asko baten dizulako. Pizka bat orduri gaude dakigulako zer egingo dugun, baina ondo pasatuko dugu. Ba, niretzako egitasmo hauek daukate sekulako balioa, ze lortzen duzu jendea animoso egotea, gazteak ondo pasatzea, euskaren alde biltzea, ekitaldi txukun batean, eta hemen ikusten da batezen ikusiut atzetik sekulako lana, osea, jolasekin engantzatu egiten zara. Bai. Ni aurrekoan ere hasi nintzen etxean eta joda oso ondo ze askotan Galdakon igual aspaldi euskeraz berba asko egiten zanez, oin emoten dugu, pentsetan dugu be holandala eta askotan ba kostetan da ba euskera purtsu bat sartzea gure egunerko bizitzan ez, eta ez bakarrik eskolan klasean, eta igual holako jokoakaz eskolatik kanpo diezenak eta ba lortzen da purtsu bat hurbiltzea jenteari euskera. Nik uste dut ez dagoela beste biderik, gainera transmisio hori segurtatzeko. Horrelako hitzak ez dire ikasten zerrenda bat buruz ikasita. Agian ikasiko dituzu, baina ez dituzu erabiliko. Jolasaren bidez, transmititzen dira horiek, jolasaren bidez ikasten dituzu berrak, ikasten dituzu zure herriko izenak, parajeak edo eraikinak diren, edo galderak, edo nire ustez hori da bidea. Eta lortzea jendea, ikastea divertituz. Pasada bat, oso polita, euskara ikasteko eta euskaraz murgiltzeko eta ba, oso ideia polita ditu jata. Ez neban ezagutzen bai Sustarretatik Ahora proiektua, baina hau ez, eta bueno, pasada bata. Oso polita, eta esan dudana, ba, umeek hobeto ezagutzeko, eta ez ume bakarrik, nagusiek be ondo ezagutzeko, ba, herriko leku desberdinak, eta hitz berriak ikasteko, eta euskaraz mintzatzeko, ba, ideia zoragarria da. Mi gustatzen zait, entzutea gero, bebait, jenteak zeran esaten dame. Ai, ba, divertigarria izan da, Igual dakagu buruan horako gauzak, ikasteko gauzak direnez, ba, aspergarriak izango direla edo, eta azkenean lortzen dozu dugu egitea gauza entretenigarri eta divertigarri, ba? Nire ustez oso ondo dauz, bueno, gainera egiten dien galderak ez di errezak eta ikesi barrie. Eta holan, joko baten bidez ba, ikastea umentzat, ba, nire ustez biderik egokiena da. Zeurek ondo pasatzen dabi eta gainera aldi berean ikasten ari dira. Eta herriko gauzak ikasten dabi ez, euskerari buruzko gauzak, eta ba, bueno, ikasteko modu oso on bat dala uste dut. Ondo dauz uste luzera, ezkean eure bebai ikasten dabe hemengo gauzek, euskerea, euskera bultzatzen da, orduan pozik egoteko moduen gauz bebai, ez? Alde horretatik euskarari bultzadatxo bat emotea eta gazteenak bebai, eurek bebai ikastea eta baino gehiago daki, hori de sobra. Ba, Sustarluzek izitez, berak lehiaketak ba, ezer gitxi hobetzeko deko. Ze, giesan programa edo produktu oso elaboraute dau. Positibo izango litekena da, hemendik kanpora tarte. Kalean, berbarrik entzutea, gazteak edo txikiak edo nagusiak euskeraz entzutea, hori agertokitik kalera eroatea, telebistatik kalera eroatea, hori beharko luke.
ez ustarluzek gure goerak baino, ustarluze erraminta bat izaten. Ze jakin nahi zuen, amatatu, Elorrion esaten dugula, atzameu. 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 Ba ez, atzameu proiektu hau.